ikusi diatu duzuela elbidea. Baina, esan zuen ezingo zula, seguru era. Zure sekin hitz egitu, jadere. Niri problema bihatzen eradura oso txarra zaukala eta sekiela, grupo, sekaso dira mutu. Bale, baina hori, a priori, abizua banun, ez ezena, horrela... Bigarren puntua. Alkatetza dekretuen kontrola. Badago, zerbait zatiko horren inguruan? Dekretuak begiratuta zehazki ez dago aipamenik aritzen egin nahi zitula galdetu kontratazioen inguruan egun beharrean dekretuen batean kontratazioen inguruko batean. Gien aipatu dugu bezala, hainbat agertzen dira, alkate dekretu horretan, eta pixoak jakina berria izateko. Berrande 2008an, aipatzen da turismo bulegoarako langile bat udalendirako, ekainen batetik irailako 30-ra, urtero bezala da, baina ez dakigu lanpontzatik egin da, udaleko lanpontzatik, edo nola egin da kontratazioa. Baina ikusten lanpontzatik egin da, ez da posebiz? Hori lanpontzatik egin da guztiak. Gero, bi daude pixoa lotura dutenak, berreun da laro gaitaria, eta hirureun da behatzea. Bata amaitutzat ematea harrera sekotzu dugu langilearen horrezkapena, bertzen dugu da saioa ja lanera gure dela, eta kontratu bukatzen dela, baina gero hirureun da behatzean jartzen da harrera sekretzunako langile baten izendapena bilaketa batik. Bai, hori da, aurten jubilatuko da Mireni batetik, eta bestetik, oporrak direla eta harrerako, dekretaren harrera zerbitzua, hirigintzako administraria eta administrario orokorreko administrario laguntzaren artean egitute beko horren moldaketa, eta horien guztien babesa edo oinarri bezala edo laguntzaile kontratatuko da berezatu. Eta jubilazioan musko bezala? Lan egingo du oso prestanago abuztuaren 14 arte oporrak hartuko ditu eta oporren ondoren jakubilatu egingo. Zego gura itxetia. Bai, udal, zanroketan. Eta gero besteak biere lotua daude, ondartza kategorioen inguruan da, bata arduraduna kontratatzea, eta bestea konderoak. Konderoen kontratazio egiten preguntaren bitartez, ebarateko gizarte zerbitzuetatik bideratzen dara, eta koordinatzaile lanetarako lanbideren bitartez. Behialdia egitzen, lanbidera,
kurrikulumak jaso ziren eta kurrikulum horien bitartez egin da kontrakazioa. Bukatzeko galtzakitakoa da, baina ere pentsatzen dugu bat izango dela betiko bosgarren hori gehitzea eta jarraitzea pilametaratik egiten dena eta beste izango jubilazioa. Famaren jubilazioa betetzeko izaskuni eskaini zaio famaren interinitatea eta bestea da dudakoa. Batzutan eratortzeko daude oraindik ere eskaera eginda dago, badakizu karpautetik etorko dira eta mundian etortzeko. Beste? Beste bi. Eta amaitzeko, eta hauek ere pixoa saren bidez jakin dugulako, eta da energia kudeaketarako eta klima aldaketarako teknikaria. Hau ere lehenengo enplegu planaren, lehenengo enplegu plan horren baita hartuko da. Aurreko legaldian eguntzan beste amarri betez, zuten izena? Hori da, lehen aukera, horren bitartez. Ez gogoratzen da zukan izena. Maialen egin zuen lan horren pareko edo ingurumenean laguntzeko lehen enplegu plan horren bitartez. Eta beste bat agertu da dira baixatzailea, kirolsaileko dinamizazioa, herritar guztien entzako. Hori ere, gauza bera, badakizu errepetearen inguruan komentatuten dula administrari bat, kultura eta euskera sailerako apoio bezala egunerdiko kontratuarekin egin zitekena, han kirol teknikaria badekoa, baina kultura eta kirol teknikaria kontua tengarri sentitu zen, eta lehenengo plan horren bitartez ere, horren bitartez izan da. Dena turismo gurekoena lanpostatik, baina lanpostan zegoen nire eta lanbide da izan zizkaera. Eta gero elkarrizketak jasoi eta antzibako patin zuten eta okera. Besterik? Hirugarren puntua. Onartzea hala dagokio, baztertzeko arriskuan dauden pertsonentzako zoraluzen dagoen eskualdeko etxebizitzaren hitzarmena berritzea. Hau 2008ko maiatzaren 28an egindako gizarte politika eta berdintasuneko batzordetik pasatutakoa da, bertan aldeko irizpena eman zitzaion. Baztertzea arriskuan dauden pertsonentzako tutoretzapeko etxebizitza dago zoraluzen eskualdeko etxebizitza da. Eta proposamena da, beste urterako luzapena ematea etxebizitza hori. Orduan, inork ez bat dauka ezer esateko, bosketara pasako gara zuzenean. Baztertzeko arriskua dauden pertsonentzako eskualdeko etxebizitza, zolaluzeko etxebizitza horren inguruko hitzarmena berritzeko honen aldeko bostak. Hau bat ez, hasierrek ere baiet esan du, Laugarren puntua. Onartzea, hala badagokio, Amigaitz elkarteak aurkeztutako mozioa. Euskal Autonomia Erkidegoko portuetan ontzien amarralekuak emateko prozedura eta horien erabilera arautzen duen dekretuari buruzkoa. Eta gero puntuak jarraitzen zanaz, eta APNV aurkeztutako mozio alternatiboa. Aizu. Neiz zalantza bat sortu zait puntu honetan, behin baino gehiagotan ez da ipar bat aldiz edokidegu mozio alternatiboa edo kontramozioarena. Kontua da, kasu honetan, ikusitako bat, Amigaitz elkarteak aurkeztezula eta helarazi zitzaigun nire zalantzaren zan, ikusita bi mozio daudela, iten baldin bada bat irakurri, bozkatu, beste irakurri eta bozkatu, bakarrikan da ez da nahi nolako behiaren inguruko gogoetarik egin ez dakit bilerarik antolatu dezuen honen inguruan, Amigaitzekin edo alderdi batean. Esaten den, pentsatzen den gobernu mailan edo tokiko gobernu batzordean agian aipatuko zenutela, beran ere zalantza hemen da, gehien bat zartu gabe, mami osoan baino proposatutakoan daude 5 puntu, Eusko Jaurlaritzak jakinaraztea, baina fijatzen baldin bagea puntu horietan aipatzen dena da,
hori 2017ko urriko agindu horrek dakartza nahi bat gauza pixkat aldatzea, eta esango nuke seguratsuena diela baita ere udalekin elkarlanean, portuetako udal-kontseiluak eta bat sortzean. Eta berriz, identifikatuta, baina izuek esan mozio orkestu dezuen enean, badibidez, lehendabiziko 2 puntutan iten da irakurketa bat egoerarena, baina eskaera ez dakit zein lanari, iritzezat oso dokona, eta hirugarrenak, eta horretik esaten den pixatu bat kontrajarria dela, esaten duela Eusko Jaurlaritza berriari eskatzen dugu, jarrai dezala, aurreko legealdian hasitako ildotik, ez dakit, nik ulertzen detenagatik eta jakin da aurreko agintaldian pixate portuetako eragile ezberdinekin eta izanako hartu emanetan eta baita ere beste udalorietan emandakoak ez zala mozio hau landuko Euskal Kostalde mailan orain artekoarekin adostasuna egongo balitza da. Gehien bat hau izan da gero da, pixkat zein dan mozio alternatiboa aurkeztearen arrazoia da. Nik baduzkago aurkezten arrazoia, nik emateko asmo ere bai. Eman ebazu irakorko dizuet, zeintzutean mozioa aurkeztearen arrazoia, eta nik oso ezin nintzen deti hau nola egin benezaken, nolako minizan egitea, eta orduan berak esan diz, aukera desberdinak egon zitezkela, eta bat izan zitekela amideitzeko aurkeztutako mozioa irakurri hori bozketara baino lehenago alderdi batek zerretzateko baino duka esan, kasunetako badukagu, eta hori bozkatu eta gero ez etzaterako alitz gure alternatiboa irakurri eta bozkatu baina, irakurri Zaten ikenekin ez nola ingo betur, azkeneko zindienu bat irakurri eta jarra ez ez. Ez bat irakurriko genduke, esateko dagoena esan, bozkatu, eta gero ezetzko aterako balitz lehenengo mozio honi ezetzko emango bagenio, guk aurkeztuko genuke gure mozioa eta hori bozkatuko genuke. Ondo ditzen zizue? Orduan, amideitzeko aurkeztutako irakurri genuke. Euskal Autonomia Erkidegoko portuetan ontzien amarratetuak emateko prozedura eta horien erabilera arautzen duen dekretuari buruzkoa. Euskal Herriak lotura estua du itsasoarekin. Begetazeak itsasoari begira eta itsasoara emana bizi izan da. Harreman hau ez da ogibide baten sortze eta garapenera bakarrik mugatzen. Aitzitik, Euskal Gizarte osoaren bizimodua baldintzatu du, baita beste herrialde batzuekiko harremanak ere. Bestela esan da, Euskaldunok aspaldidanik egin dugu itsasoa lantoki. Baina itsasoari lotutako jarduera ez da inoiz sektore ekonomiko hutsa izatera mugatu. Balio kulturala izan da, Euskaldunon kultura ondarearen gordailua. Eta portuek eta kaiek kultur transmisiorako espazio gisa bete duten funtzioa agerikoa da. Hauetan iraun baitute itsas munduko tradizio eta ohiturek. Azken urteotan ordea, agerikoa da Euskal Kostaldeko eta batez ere portuetako errealitatea erabat aldatu dela. Arrazoiak askotarikoak dira, baina horien artean dago kirol portuak eta kirol navigazioa sustatzeko aurrera eraman den egitasmoa. Aisialdirako ontzi flota handia gorantz doan eskaera maigabe. Horrela, arrantza portu izan ziren asko, kirol portu bihurtu dira, eta errealitatea aldatzearekin, arazo eta desoreka berriak sortu dira. Horrela adibide garbia, amarranekuen auzira da. Ekonomiako, garapeneko eta azpiegituretako sailburuaren 2017ko urriaren 19ko 5.330 aginduak, laketontzien titularrei amarranekuak emateko prozedura eta horiek erabiltzeko emakinen araubidea arautu zituen, baita haren aplikazio erengua ere. Data horretatik aurrera, Euskal Kostaldeko hainbat portutako amarranekuen emakida prozedurak ireki ziren, besteak beste, Plentzian eta Donostian. 2017ko urriaren 19ko aginduaren helburua, arauz kanpoko egoera bat erregularizatzea eta eguneratzea eta amarranekuak erabiltzeko baimen prozedurak arautzea bazen ere, ura ezartzen hasteak kezka eta ezinegona sortu zuen kostaldeko herri guztietan. Horren adibide dira, abian jarrizako salaketa judizialak. Hala nola, Euskadiko kirol portuen zuzendariaren aurka, Donostiako epaitegiak 2022ko urriaren 29an onartutako kereila, edo toki erakundeek herritarren aldetik jaso dituzten eskuhartze eta laguntza eskaera ugariak. Kezka eta ezinegon hori gehien bat, amarranekuak esleitzeko 5.330 aginduaren 14. artikuluan ezarritako esleipen irizpidek eragin zuten.
Zuzenago esan da, irizpideen zehaztu gabetasuna eta horiek behar bezala ez aplikatzea. Aipatu artikuluaren arabera, 10 lekuak esleitzeko aintzat hartuko dira ontziaren neurri zehatzak, luzera, zabalera eta sakonera. Eskainitako 10 lekuekin alderatzeko. Gainera, lehentasuna emango zaie 10 leku eskatzekunean ontzia baduten eskatzaileei, eta 10 lekuko neurrietara hobekien egokitzen diren ontziei. Beti ere, ontziaren luzerak eta zabalerak aukera ematen badute arrakatzean maniobra egokiak egiteko. Eta eskatzaileen artean, berdinketa egon iztero, notari horrean zozketa egingo da. Bada, agindu ezarri den portuetako amaratzaileek salatu dutenez, oinarrietan jasogabeko irizpideak aplikatu dira. Plazaren gabe geratu diren ontziek baino aprobetxamendu hobeak ez duten plazak esleitu dira. Edo berdinketa egoera batzuk ez dira notarioaren aurrean egartzen. Irregulartasun horiek guztiek ondorio judizialak izan dituzte. 2022ko otsailean, Gasteizko administrazioarekiko auzien lehen bat zenbatiko epaitegiak bertan bera utzi zuen EKP erakundeak 2021an Donostiako kaian egindako 10 lekuen banaketa. Eta 2022ko apirilean, Bilboko administrazioarekiko auzien bigarren zenbatiko epaitegiak baliogabetu egin zuen Plentziako 10 lekuen deialdia ebazten zuen erabakia. Bestalde, aginduak ez du antzeratasuna irizpidetzat hartzen, eta beraz, ez ditu babesten portuek historikoki bete duten funtzio sozialaren jarraipena bermatzen duten erabiltzaileak. Hala nola, erretiro hartu ondoren, plaza bat ziurtatuta zuten arrantzaileak. 10 lekuak berritzeko prozesuak Euskal Portuetan sortutako gatazka arau berria egin aurreko elkarrizketaren bidez saiet ziteken. Eta horixe da, zuzen ere, amaratzaileen elkarteek eskatzen dutena, elkarrizketa. Esan bezala, gure portuen errealitatea aldatu egin da. Eta gaur egun, inor gutxik ezagutzen du portuetako egoera amaratzaileek beraiek baino hobeto. Gehienak eguneroko erabiltzaileak baitira. Elkarte horietako askok ibilbide luzea dute portuen kudeaketan. Hainbatetan, 10 lekuak ere kudeatu dituztelarik. Hala ere, arau berria osatzeko prozesuak ez dira aintzat hartuak izan. Hori guztia kontuan hartuta, Debako udalbatzak ondorengo eskatzen dio Eusko Jaurlaritzari. Bat, 2017ko urriaren 9-ko 5.330 agindua berrikusi eta egokitzeko izapideak martxan jartzea, sortu den gatazkaren iturburuan dauden irizpideak zuzenduz. Bi, abian dauden edo aurreikusiak dauden 10 lekuen esleipen prozesuak behin-behinean gelditzea eta kaltedunekin, amaratzaileen elkarteekin elkarrizketa hastea, egoera bideratzeko. Hiru, 2017ko urriaren 9-ko 5.330 agindua berrikusteko prozesua gardentasunean eta partebetzan oinarritzea. Eta EKP Eusko Gobernuko portua kokatzen diren udalerriekin elkarlanean garatzea. Horretarako, tokian tokiko portu udalbatzordeak sortuz. Ekainaren 28ko 2018 Euskal Autonomia Erkidegoko portuen eta itsasgarraioaren legearen lehenengo kapituluko 9. artikulua xedatuta dagoen bezala. Lau, 2017ko urriaren 9-ko 5.330 agindua egokitzeko lanketan honako irizpideak aintzat hartzea. Herri eta portu bakoitzaren egoera desberdina da, eta beraz, arauak tokian tokiko errealitatea aintzat hartu eta horretara egokitzeko aukera eskaini behar du. Beti ere, herrien eta herritarren artean bereizkeriarik sortzen ez bada. 10 lekuak esleitzeko prozeduran antzinatasuna irizpide bat izatea, eta itsaskostaldeko ondare materiala eta immateriala berreskuratzen edo kontserbatzen duten ontziei lehentasun ematea. Bost, mozio honen onarpena Eusko Jaurlaritzari jakinaraziko zaio. Deban, 2022ko ekainaren 10. Da, unidez, elkarteak Debako osoko bilkurari aurkeztu dio mozio bat. Gure iritzia emango dizuegu eta zergatik emango diogu mozio honi ezetzko botua. Ekarri duzuen mozio hau gertaera errepikatua dela uste dugu. 2022ko maiatzean, Bilduk kostaldeko hainbat udaletan antzeko mozio bat eraman zuen eta baita legebiltzarrera ere. Legez besteko proposamen gisa. Dagoeneko, izapidetuta dagoen mozio baten erreplika da, eta mozioaren edukiak lantzen ari dira. Mozio hori aurkezten duten elkarteek dakiten bezala. Izan ere, behin eta berriz, hala azaldu izan diete administrazioaren aldetik egin dituzten koordinazio bidera askotan. Gainera, bere arrazoien azalpenean zehazgabetasun asko biltzen dituen mozioa da. Aipamen edo gauza batzuk alde batera uzten dituena eta beste batzuetan errealitateari guztiz bat ez datorrena.
Mozio honetan egiten den eskaeraren bati dilazio asmo susmagarri samarrak atzematen diogu. Eta beste batzuk legez gauzatu edo bete daitezken eskariak direla uste du. Beraz, ezin dugu mozioa aurkeztu eta dagoen bezala onartu. Bat gatoz, erabiltzaileen kezkarekin, aisialdirako ontzientzako amarralekuen eskaria gero eta handiagoa delako. Hala ere, jakin badakigu, araudia aldatzeak ez duela arazoa konponduko. Benetako arazoa, izatekotan, amarralekuen eskariaren eta eskaintzaren arteko desorekari baitagokio. Izan ere, gure bezalako herrialde batean, dituen orografia eta itsasbaldintzak izanik, kasu batzuetan nahiko zaila da desoreka hori konpontzea. Hala ere, badakigu ahalegin hori ere egiten ari dela. Baliteke batzuk erosoago sentitzea esleipena algoritmo batek egin beharrean, zozketa batek egitea, edo nahiago izatea, oinarrietan norberarena den baldintza bati edo norberarena den zerbaiti lehentasuna ematea. Baina ez gaitezen engaina. Eskaintzak eskariari hirukoiztu egiten dionean, eztabaida izan den 2 portu bakarretan gertatu den bezala, 3tik 2 plazarik gabe geratuko dira aurrerantzean ere. Eta legealdien araudia edo oinarriak txarrak izango dira, berriro ere kanpoan geratzen direnentzat. Eta bizi dugun politika eta administrazioa judizializatzeko giro batean prozedurak judizializatzera eramango gaitu aurrerantzean ere. Era berean, bat gatoz araudia berrikusteko beharrarekin. Araudia hobetu eta errealitate berrira egokitzeko beharrarekin alegia. Baina ez horretarako mozioan ezartzen diren irizpideekin. Araudiak legezko izateaz gain eginkaria izan behar duelako. Eta horregatik aurkeztuko dugu mozio alternatiboa. Normalen horrela gertatzen zaigu, ez dakit, nik zalantzan sortzen ditena da, olako irakurketa politiko zendo bat eukita, nola ez dugun lehenago ontazitzen, nola, bai hori beti berdina zari egiteko mogunez. Horreko agintaldian, kezka bat zegoen, adibidez deban zegoen amako kezka etzan baina hortakoa, barreta jarri gendun, elkarrizketak abiatu genituen, alderdirekin zein gendun, jakiteko irizpidea zintzen. Iritz da, kudeaketa hoitea, iritz esatela pixat, denbora galtzea da, hau bilera baten itzen izan abendu lehenago, bilera itzen jakingo duke, baina guk baita ere, zeuen irakurketa hori bera dela, zegoa egiten dela da, bertan dago beste testua, baina ez dago inolako dialogo horik horren baitan. Prozedura hutsa hola da repente hori dana jakin da, ezberdina da. Nik bestela igual zerbaitetan gogoeta egingo nuke, eta titulo pertsonalean ari naiz, baina igual alderdi bezala, edo debara nola ekarri, edo ez dakit. Baina, beste behin ez gehan, oso kontura gehatzen dugunak, eta hori baldin bada zuen postura, hori da. Ez dakit beste alderdiak zehaz modun, Gobernuaren zera da, guk aurkezten dugu dago JPN-uek, baina gobernua guz dago honik. Niri iruditzen zait garrantzitsua dela, egin bat hau plaza publikoan metafora badalako, ordezkaritza bakoitzak adierazi behar duela, zein bere postura, zerren arabera, ikazan dut zein iruditzen zaiten niri, mozio baten jasotzetarekin, eta baita ere egiteko moduekin, baina bestez garrantzitsua da jakitea, orain debaren postura zindan, EH-durena, EAJ-arena, eta ere gehiago, mozio alternatiba EAJ-ako beste duenean, nire ustez, nahiz eta ados egon adierazi egin behar dela. Guk alderdi bezala boskatuko dugu, edo hori dela gardenena, mintzat adieraztea. Nik inbarako adieraztenak... Horregatik, izaten dut horregatik aldetu detela, jakiteko. Bale? Orduan, amileitze aurkeztutako mozioaren aldeko bozkak, amileitzeko aurkeztutako mozioaren kontrako bozkak, hasierak eman, abstentzurik ez dago. Beraz, irakurriko dizuet guk proposatzen dugu mozioa. Euskadiko portu tradizio luze eta finkatuak eragin ekonomiko eta sozial handia izan du gure kostaldeko herrien garapenean. Arrantza, merkataritza eta industria sektoren bultzadari esker.
Eta horrekin batera, Euskadiko aisialdiko jarduera nautikoaren hazkundeari eta Euskal Kostaldearen garapen turistikoari esker. Autonomia Estatutuaren 10.22 artikuluak ezartzen du Euskal Autonomia Erkidegoak eskumen esklusiboa duela portuen arloan. Beti ere, interes orokorrekotzat sailkatuta ez da daude. Horren arabera, Eusko Jaurlaritzak urtezko daramatza arlo hori behar bezala kudeatzen, eta agerian daude emaitzak. Duela 20 urte, aisialdiko nautikari dagokionez, Garraio eta Herrilan Sailburuaren 2004ko apirilaren 20ko agindua eman zen, Euskal Autonomia Erkidegoaren portuetan eta portu instalazioetan profesional ez diren aisialdi ontzien titularrei amarralekuak erabiltzeko aldi baterako baimenak emateko prozedura arautzen duena, arauzkanpoko egoera bat erregularizatzeko. Hala ere, agindu hori aplikatu zenetik, hamarkada bat baino gehiago igaro zenean, araua eguneratu beharra zegoela ikusi zen, kirol portuetako egoera berrietara egokitzeko. Horregatik, arauxedapen berri bat eman zuen amarralekuak emateko prozedura arautzen duena. Agindua 2017ko urriaren 19koa, ekonomiaren garapeneko eta azpiegituretako sailburuarena, laketontzien titularrek amarralekuak erabiltzeko emakidak emateko prozedura eta araubidea arautzen dituena. Xedapen horrek egin eta onartzeko, legez ezarritako izapide guztiak jarraitu zituen, informazio publikoa eta alegazioen izapidea barne. Ildo horretan, 2018 urtean, Euskal Autonomia Erkidegoko portuei eta itsasgarraioari buruzko ekainaren 28ko 2018 legea onartu zen, eta lege horren arau garapenean aurrera eginda azken legegintzaldi honetan. Lege horretan, besteak beste, portuko udal kontseiluak sortu dira, eta horien izapidea azken fasean dago, behin betiko onartzeke eta aldizkarian argitaratzeke, beraz, laster gauzatuko dira. Agindu hori aplikatu zenetik 7 urte igaro dira, eta aisialdiko nautikak azken urteotan izan duen bilakaera azkarra ikusita, ondorioz, arazoa eta realitatea berriak agertu dira, egiaztatu da araua eguneratu beharra dagoela, egoera berrietara egokitzeko. Hala adierazi du Eusko Jaurlaritzak aurreko legegintzaldian, eta badakigu egokitzapen hori izapidetzen ari dela. Horregatik, aitortzen dugu Euskadiren bilakaera ekonomiko, sozial eta politikoaren zati handi batek lotura estua duela merkataritza, industria eta arrantza jarduerekin. Izan ere, portuetan jarduera horien garatzeko beharrezko azpiegiturak dituzten. Baita kirolei eta aisialdiko jarduera nautikoei dagozkien aisialdiko jarduerak ere. 2. Aitortzen dugu gure herriaren eta udalerrien bilakaera sozioekonomikoak herritarren ohitura, beharrak eta eskaerak aldatu dituela. Aldaketa horiek direla eta etengabe berrikusi eta egokitu behar dira araudia, ordenantzak, dekretuak edo edozein motatako administrazio prozedurak. Portu sektore ere egokitu behar da. 3. Eusko Jaurlaritza berriari eskatzen diogu jarrai dezala aurreko legealdian hasitako ildotik, aisialdiko nautikari aplikatu beharreko araudia eguneratuz, gaur egun kirol portuetan dauden egoeratara egokitzeko. Erreglamendu berriak oinarri juridikoak ezartzen ditu portuak herrialdeko garapen sozioekonomikorako elementu gisa kudeatzeko. Euskal Autonomia Erkidegoko portuei eta itsasgarraioari buruzko ekainaren 28ko 2018 legeak ezartzen dituen jasangarritasunaren, elkartasunaren, baliokidetasunaren, konkurrentzia askearen, kudeaketa integratuaren eta irisgarritasunaren printzipioekin bat etorriz, instalazioen erabilera multifuntzionala, ingurunearen errealitate sozioekonomikoa eta aktibo publikoen arazoizko errentagarritasuna kontuan hartuta eta azken urteotako esperientziak eman duen kasuistika guztiari irtenbidea emateko. 4. Eskatzen diogu Eusko Jaurlaritza berriari jarrai dezala kirol portuen kudeaketa etengabe hobetzeko konpromisoarekin eta konpromiso horrekin portu sektorean inplikatuta dauden sektore ekonomiko, profesional eta sozialekiko partaidetza indartzen jarrai dezala. Aurkeztu berri dugu, aurkeztu berri dugu mozio honen aldeko bostak. Azkerek ere bai. Kontrakoak? Bosgarren puntua pasakoa. Onartzea, badagokio, LGTBI kolektiboaren adierazpen instituzionala. Ekainaren 28an LGTBI kolektiboaren eguna denez, ekarri dugu honetara adierazpen instituzionala, hemen irakurri eta onartzeko asmoz. Irakurriaren dut. Ekainaren 28an
LGTBI kolektiboaren sexu askapenaren eta hartasunaren aldeko nazioarteko egunean, aniztasunetik eskubide eta bizikidetzaren dugun konpromisoa berresten dugu. Kolektiboen eskubide eta askatasunen aitortzan lortutako aurrerapenak ospatuz. Egun hau ez da ospakizuna bakarrik. Egindako bidea eta oraindik benetako berdintasuna lortzeko egin behar den lana gogorarazteko ere bada. Pertsona guztien berdintasunean aurrerapen ukaezinak egin diren arren, oraindik diskurtso LGTBI fobikoen albiste kezkagarriak sortzen dira. Lortutako lorpenetan atzeraketa bat dakartenak. Diskurtso horiek askotan ezjakintasunak eta gorrotoak elikatzen dituztenak, lortutako aurrerapenak desagerraraztea eta diskriminazioa ignoraztea bilatzen dute. Funtsezkoa da gizarte gisa erne eta tinko egotea eskuratutako eskubideen defentsa. Hala, sexu eta genero aniztasunarekiko duintasuna eta errespetua kaltetzeko edozein ahalegin baztertuko dugu. Sexu eta genero aniztasunaren ikusgarritasunak gizarte gisa aurrera egiteko aukera ematen dugu. Aniztasun hori aitortzea eta ospatzea, justizia ekintza izateaz gain, komunitate gisa aberazten gaituen aukera ere bada. Ez dugu inolako atzerako osurik onartuko kolektibo osoko ehunka lagunen ahaleginari esker lortutako eskubideetan. Irabazitako eskubide bakoitza gizarte bidezkoago eta gizartearrago baterako urratsa da. Badakigu, sexo eta genero aniztasunaren onarpen soziala gero eta handiagoa dela. Neurri batean, euskal gizarte osoaren elkarlanari esker. Lan hori funtsezkoa izan da armairurik gabe, loturarik gabe, aurreritzirik gabe eta estigmarik gabe bizia izateko eta komunitatea eraikitzeko. Babeskindu bakoitzak, ikusarazte ekintza bakoitzak, mugimendu hori indartzen eta aurrera jarraitzeko gure erabakia berresten laguntzen du. Horrenbestez, sentsibilizazio eta aldarrikapen ekitaldiekin bat egitera gonbidatzen zaituztegu leihoetatik eta balkoietatik kolore anitzeko banderak zintzilikatuz. Keinu txiki baina esanguratsu hori elkartasunaren eta babesaren erakusgarri da. Eta gehiago uzten du gaur aniztasunaren aldeko borroka eguna dela. Astintzen dagoen bandera bakoitza erresistentziaren eta itxaropenaren simboloa da. Atzera egiteko prest ez gaudela dioen adierazpena hain zuzen. Azkenik, gogorarazten nahi dugu LGTBI eskubideen aldeko borroka guztio borroka dela. Ezin dugu onartu borrotoa eta intolerantzia nagusitzea. Gaur, inoiz baino gehiago, gure aniztasunean bat egin behar dugu. Pertsona guztiok duintasunez, errespetuz eta askatasunez bizi ahal izango garen etorkizun baten alderan eginez. Hau horrela, ekainaren 28 honetan, LGTBI+ kolektiboaren eskubideak eta herritarrok aske izateko eta bizitzeko aldarria egin nahi du Debako udalak. Eta horretarako jendarte justu, parekide eta eraikitzailego bat bultzatzen jarraituko du. Adierazpen da bostatu egingo dugu? Bai? Adierazpen instituzional honen aldeko bostak. Hau bat, zuna. Udaletxeko balkoian bandera horretako bandera jarriko dugu, eta hori hori biltzen bat mazien. Horreko. Seigarren puntua, eskari eta galderak. Badago zerbait? Ez. Guk bat dugu gauzatxo bat irakurren egon dira. Bai, gobernu taldea idatzetako testua bat, eta Debako Bildu taldeak sareetan eta komunikabideetan udal gobernuaren kontartzen duda denboraldiaren kudeaketa txarra dela eta... Barkatu, gauza, zabaltza zuztezei, Bai. eskari eta galderen funtzionamendua bisionoma da. Azterrai bat baldin bat zegoen. Ez da azterrai bat. Zer Da, da? zuek sareetan eta komunikabidetan egin duzuen horri erantzun nahi dion zerbait, eta guk uste dugu plenoa dela udal gobernuak lehenengo bintza atera beharreko lekua, eta hala egin dugu. Testu bat irakurriko dugu. Gure iritzia emanaz, eta zuek ez da dituzuen horiei, Esaten dugu jakiteagatik hanberez nola funtzionamendua eskari eta galderen dara, azterrai bat txartatu beharko litzateke. Erabakiak ezin da egin gara. Zela adierazpen edo zer gauza. Oso no jakiteko zen, ni esan. Berriz esan. Debako Bildu taldeak sareetan eta komunikabideetan udal gobernuaren onartzen duda denboraldiaren kudeaketa txarra dela eta egindako adierazpenen aurrean honako adierazi nahi dugu. Udal politikoen kudeaketa kaskarra behin eta berriz aipatzen du Bildu taldeak.
Eta horretarako erabiltzen dituen argudioak ez dira inondik inora ere egiaren eta publikatutakoaren izan. Udal gobernuak udal denboraldia behar bezala abiarazteko bi zerbitzu desberdin jarri behar izan ditu martxan. Todoen zerbitzua batetik eta Sorosleena bestetik. Biek kudeak eta lan sakona eskatu dute. Eta horietan indarra urritik aurrera jarri dela jakin izan dugunezune EH Bildu taldeak. Kontrako askotan adierazten duen arren, gardentasuna nabarmena izan da kontu hauetan. Aipatu bezala, urrian hasi zen udal gobernu taldea hondartzako todoei irtenbidea eman nahirik, negoziaketa prozesuan. Eta urten, udala izango da zerbitzuaren kudeaketa bere gain hartuko duena. Todoak erosi eta behar bezalako zerbitzua bermatzeko aurrera eraman beharreko kontratazioak egin da. Soroslei dagokienez berriz, Foru Aldundiak Sorosleen kudeaketa bere gain hartuko ote zuen zain egon gara azken unen arte. Eta horrela izango etzela ikusita, maiatzean atera zen hondartzen Sorospen zerbitzuaren esleipena jendaurrera udako denboraldia hasteko nahikoa denborarekin. Eta aurreko urteetan, gertatu bezala, aurten ere etzen zerbitzu emateko inor aurkeztu. Udalak edozein prezioetan zerbitzu atera ordez, aurreko urtean egin bezala, beste aukera batzuk aztertzeari ekin zion. Eta egon zitezkeen irtenbideak baloratu eta berme guztiak eskainita merkeago izan zitekeen aukeraren alde egin du. Honek, aurreko urtean Sorosle lanetan aritu zirenekin negoziatu eta egin bitartez zerbitzua ematera eraman gaitu. Eta gauzak behar bezala egiteko beharrezko prozedura administratibek astebeteko atzerapena suposatu dute hondartzen denboraldiaren hasieran. Aurten, iez baino, 26.000 euro merkeago izango da Sorospen zerbitzua, udal gobernuaren negoziatzeko gaitasunaren adierazten. Gipuzkoako kostaldeko herrietako alkateek egindako adierazpenaren aurrean, Debak udalak bere jarrera adierazi ez izan ere deitoratu du EH Bildu taldeak. Kostaldeko herrietako alkateek baino, EH Bilduk alkatetza duen herrietako alkateek egindako adierazpenak dira aipatutakoak. Honen aurrean ere argi utzi nahi dugu, Debak udalak behin baino gehiagotan adierazi duela, Sorospen zerbitzuak herriari sortzen dion diru xahuketari irtenbidea eman beharraren aldeko iritzia. Eta hori baino beto daki Debako EH Bilduko taldeko bozeramaileak, alkatea adierazpen hori egin duten herrietako alkateekin harremanetan jarri dela, alderdikariek alde batera utzi eta elkarrekin adierazpen bateratuak egitearen aldeko jarrera adierazteko. Udal gobernuak erabateko gardentasuna eta segurtasunez dihardu lanean urte honetan guztian zehar. Informazioa behar degunean eta behar beste emaketzaio oposizioko taldeari. Eta udal gobernua osatzen dugun kidetako bakoitzak erabateko seriotasun eta konpromesuarekin erantzuten dio udal honetan duen ardurari. Ez dugu beraz, inoraz ere onartuko, gure betebeharrak betetzen ez ditugula inork esatea. Eta are gutxiago, gure eginkizuna alde batera utzi, eta beste zeregin batzuetan aritzen garela, dagokigun erantzukizuna beste batzuen bizkarrean utzita. Udal gobernua berretsi nahi du, Debarekin eta Debarrekin orain urtebete hartutako konpromesua, eta herriari emandako hitza. Hau da zuek esanetan eta komunikabitan egindakoari gure erantzuna, eta honekin gaurko udalatzeari bukaera eman dugu. Hurrengoa, uztailaren 23an izango da. Gracias.